Guri ere nola ez gerria mugitzeko gogoa piztu zaigu. Eta ze sortea gurea, hemen dugulako goxo txaranga. Xabi, nor etorri zaizkigu? Hemen ditugu Zurine Herrero eta Aizea Andonaegi. Arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Zer moduz, bueno, zuek gero daukazue, zazpitan daukazue emanaldia, ez da zazpitatik aurrera, baina aurretik ona etorri zarete, eskerrik asko etortzeatik. Zuei. Neskez osatutako txaranga da zuena. Asko zarete, neska hutsez osatutako txarangak, hemen Iruña aldean? Iruñan bakarrak. Bakarra zarete. Bai. Eta gero, nik uste badagola bat, Galizian, baina ez dakit izena. Zurine, egia da askotan agian, txaranga kotxean goazela ez dugu entzuten, ezta? Edo etxean gaudela, bueno, arraroa da, baina San Ferminak edo festak iristen dira, eta besterik ez dugu nahi. Bai, ambientea asko gustatzen zaigu, eta parranda animatzeko, txarangak bereziak dira, eta soinu berezi hori San Ferminak eta herritako festak gogoratzen dizkigu, eta asko animatzen dute, bai. San Fermina txaranga gabe, elizateke San Fermina izango, ez da? Aizea, noiztik zabiltzate zuek txarangan? Txaranga sortu zen 2022 urtean, bineskek izan zuten ideia bat txaranga bat sortzeko, soilik neskez osatutakoa. Eta baitu zituzten lagunak, eta batean elkartu ginen 12 neska jotzeko, eta orain arte. Eta Zurine, San Ferminak prestatu egiten dituzue? Bai? Entxegu intentsioak egiten ditugu, agian bi egunak ematen ditugu jotzen, eta temak errepasatzen edo beste berriak ateratzen, hori da. Bueno, esan dugu gero zazpietan emanaldia dukazuela, entzun egin nahi zaituztegu eta ikusi ere, bai, badukagu zuen musika ikusteko moduan, Ai Mama da oraintxe ikusiko duguna, begira, Ai Mama. Ai Mama, ze pentsatzen dut Aizea, egia da, ez da, txarangek ere badituzte, beraien betiko abestiak, baina berriak ere atera berdira. Bai, egiten dugu normalean, ea jendeak ze gustoko duen, eta orduan badugu pertsona txarangan dela oso trebea, abestiak ateratzen daula, eta orduan esaten dizkiogu abestiak, eta errepertorioa berritzen dugu, eta gainera San Ferminetarako saiatzen gara. Behintzat, ez guztia, baina abesti berriak ateratzen. Beraz, San Ferminetarako gaur bezalako okazio baterako, Zurine, errepertorioa aldatu egiten duzue, gauza berriak eta sorpresak izango dituzue. Bai, saiatzen gara. Nolako izango da gaurko kontzertua, zazpitatik aurrera emango duzuen, kontzertua edo kaleko sai hori, nolako izango da? Saiatuko gara San Fermineteko abesti garrantzitsuenak jotzen. Denok ezagutzen ditugun horiek, joko dituzue. Eta gero estilo desberdineko abestiak jotzen ditugu. Aizea, txaranga batek zer behar du bai ala bai? Gogoak, pertsona gogoak izateko jotzeko, eta gero instrumentuen aldetik basua eta perkusio, erritmo bat eramateko eta nola base bat izateko, eta gero melodiak eramaten dute trompetak, saxofoiak eta tromboiak. Bikote, nik dauka galdera bat. Jendeak pentsatzen duzuek txarangan zaudetenean lanean zaudetela, baina disfrutatzen duzuen. Bai, biak. Bai, ez da? Bai. Txaranga batean jotzea disfrutatzea da. Bai. Ez? Hori ziur, bai. Nik behintzat ez dut hartzen lan bat bezala, ze azkenean joaten naiz gustoko dudalako, eta pasatzen dut primeran. Da divertigarria. Hori gainera kanpotik ere ikusiten, eta hori kanpotik ikusten balin bada, dena bihurtzen da festa bat. Gaur, ibilbidea Zurine, nondik hasiko zarete eta nondik nora ibiliko zarete? Gaur Foruen plazan joko dugu eta ez dugu rekorridoa egingo. Bertan zarete. Plazan bertan. Bai, ambienta sortzeko. Ondo, beraz, goxoa ikusi nahi dunak, etorri da ella, ez da? Bai. Bertara etorri da ella. Hori da. Eta gero esate baterako
gu joaten baldin bagara zuen gana, joko zen igokete abesti bat? Noski baietz. Bai, zuzenean Bai, gero bai. ea lortzen dugun maite edo izaskon zuen gana jotzea eta ea zerbait egiten dugun elkarrekin. Vale. Bueno, oso ongi, Ok, begira. ondo. Badaukagu txaranga. Ondo, bueno, Badaukagu. hori gero izango da, ba, Zurine eta Aizea benetan eskerrik asko, etortzegatik, goraintziak, goxoako talde beste taldekide guztiei, ondo pasa ondo joan dadila eta gero arte orduan, gero ikusiko zaituztegu. Hori da. Orain arte. Eskerrik asko. Arratsaldeon Maialen Sabita ikusantzule guztiok, bueno, hemendik agurtuko zaituztet. Begira zenolako giroa sortu den Foruen plazan gaude Gaztegunean eta zuek hor platoan izan dituzuen lagunekin agurtuko dugu. Arratsaldea, biba goxo, txaranga, biba gu, biba zuek eta biba San Fermin. Zondo, asko guztiaiz.